Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi, ongietorriak Xaloa telebistara egunez egun Iruñerriko txaketa zaratak saioan gaituzue. Gaurkoan elkarrizketen tartean gonbidatu bat izanen dugu, teknologia berrien inguruan mintzatuko gara, Julen Linazasoro adituarekin. Horren ondotik zaratak tartean gaurkoan kiriketan eta Arrosadiako eguna izanen dugu tarte horretan. Egunkarietako azalekin hasteko Diarioen Navarra lehenik eta behin. Gaurkoan lerroburu nagusia kauxe dio, UGT eta Comisiones Obrerasek patronalari ohartarazi diote soldata igoerarik ez badago kalbario bat izanen dela. Negoziazio kolektiboan akordio batera iristeko eskaera egin dute sindikatuek. Protagonista nagusiak ere argazki nagusian aipatutako bi sindikatuak, UGT eta Comisiones Obreras, atzoko manifestazio batean. UGT eta Comisiones Obrerasek ezkerrari gizartea identitatearen gainetik jartzea eskatu diote. Maiatzaren lehena, Iruñean atzo ospatu egin zen, beste hainbat lekutan bezala, eta 4 manifestazio izan ziren Nafarroako hiriburuan, horietako bat gaurko argazki nagusian. Beste bi albiste nabarmentzekoak, batetik kirol kontuak, Kenan Kodro, merkatuan gehien igo den gorritxoa dugu. Eta bestalde atzo bertan, beste lurrikara bat izan zen, Olaben izan zen epizentra eta 3 graduko magnitudea izan zuen. Maiatzaren lehena protagonista nagusi baita ere Diario Noticias egunkarian. Lerroburu nagusia kauxe dio, UGT eta Comisiones Obrerasek lantegiak gelditzearen mehatxua egin dute soldatak igotzen ez badituzte. PPren politiken berrikustea eskatu zuten eta bestalde batetik ELA sindikatuak aldaketa sozialago bat eskatu zuen eta LAB sindikatuak berriz hobekuntzak subiranotasuna lotu zituen. Argazkian atzoko manifestazioa ikusi dezakegu Sarasate pasealekuan. Eta beste bi albiste gehiago nabarmentzekoak azalari begira, 3.000 euro ordaindu dituzte Bidasoako lehen izokinagatik, argazki eta guzti ikusi dezakegu eta Lezoko bizilagun batek arrantzatu zuen lehen izokin hori. Bukatzeko Herriberak dauka haize kalitate txarrena Nafarroan ozono maila altuagatik. Bestelako kontuak lerroburu nagusian gara egunkarian, eta atentatuak egiten zituenean, baino plus handiagoa kobratzen dute Espainiako segurtasun gorpuek. Arriskuagatik polizia eta guardia zibilak bataz beste 677 euro extra kobratzen dituzte. Gaurko argazkiko protagonista eta albiste nagusia maiatzaren lehena baita ere. Maiatzaren lehena txirotzaren aurka eta zerbitzu publikoen alde dio lerroburu nagusiak, anitza izan da Euskal Herrian maiatzaren lehenaren ospakizuna eta hortxe argazkian Baionako manifestazioa ikusi dezakegu. Frantziarekin aurrera eginen dugu, izan ere Macronek Frexit batez ohartarazi du ez bada Europako batasuna erreformatzen. Eta bukatzeko lerroburu txikiago batean, gure esku dagoren albistea izan ere maiatzak 7, 50 herri galdeketa gehiago eginen dira olatu berrian. Eta maiatzaren lehena protagonista nagusi baita ere Berria egunkariko azalean gaurkoan, lerroburu nagusiak argazki batez lagunduta, aliantza aldaketa sozialari ekiteko, sindikatu abertzaleek aliantzaren ideia ekarri dute maiatzaren lehenera eta EAJ kritikatu egin dute. Nafarroan berriz aldaketa sozialari eman diote pisua. Hortxe dugu atzeko manifestazio bateko irudia. Beko aldean gaurkoan kirola protagonista nagusi, Abel Barriola Aspeko pilotariari elkarrizketa egin diote gaurkoan, hortxe frontoian ateratako irudi bat daukagu, eta haren adierazpenek hauxe diote, zoriontsu izan naiz pilotan, hau zen txikitatik nahi nuena. Bestalde, bi albiste gehiago nabarmenduko ditugu, batetik politika kontuak, EAJak eta PPek jarrerak hurbildu dituzte
kupoaren negoziazioan. Eta bukatzeko kirol kontuak, bera-berak ez dio etekina atera kopako finaleko lehen zatiko errentari. Eta bukatzeko egunero egiten dugun moduan joan gaitezen Euskal Herri Irratiko agerkariarekin. 3 albiste nabarmentzekoak, batetik Ultzamako biometanizazio plantak ez zuen legea betetzen eta hortxe informazio gehiago barrualdean. Nafarroa bat eta bakarra, Nafarroaren eguna ospatu zen igande honetan Baigorrin eta hainbat argazki ikusi ditzakegu egun horren isla direnak. Eta bukatzeko Txantrean izandako eraso sexistaren ustezko egilea atxilotu dute. Maiatzak bidugu gaurkoan astearte, ikus dezagun zenelako albisteak utzi izkigun gaurko egunak Iruñan eta Iruñerrian. Iruñarekin hasteko, hitzordu bat gaur arratsalderako, seme-alabekin komunikatzeko hitzaldi bat euskaraz, guraso eskolaren zikloaren barruan, gaur bertan Juslarrotxa Zibiboxan hitzaldia. Arratsaldeko 6etan hasiko da, Elena Etxalar coach eta prestatzailearen eskutik eta sarrera librea da. Bestalde, Iruñan bizi den Maximiliano Cosati diseinatzaile argentinarraren Sanferminetako goizak kartela izanen da aurtengo Sanferminetako irudia. Bozken 127,4 jaso ondoren 5.682 lagunek parte hartu dute bozketan, 174ak irubebikoitza pamplona.es webgunean, 124ak Zibiboxetan eta 2ak 010 telefonoan. Bestelako kontuekin aurrera eginez, Iruñeko udalak proiektu bat abian jarri du haurrek txirrindulan ibiltzen ikas dezaten eta eskolarako oinezko bidea segurtasunez ikas dezaten. Iturramako auzoan hasiko dira proiektu honekin lehenik. Eta bestalde, Iruñeko udalak kaleko postuak jartzeko baldintzak argitaratu ditu Sanferminei begira, osotara 159 postu jarriko dira eta 30 baimen banatuko dira puxika postuetarako. Txantreako herritarren eskakizuna dela eta Iruñeko udalak hemendik aurrera Kuenka kaleko plazaren izena aldatu eginen du eta Unai Salanueva izanen da hemendik aurrera. 22 urterekin hiltzen auzoko intsumisoaren izena hartuko du esan bezala hemendik aurrera plaza horrek. Eta kalean eginen diren gimnasio saioetan izen emateko leku libreak daude oraindikan, 55 urteko pertsonentzako izanen da 010 telefonoan eman daiteke izena. 21. mendeko segurtasuna eta mugikortasuna eztabaidatzeko aukera izanen da gaur bertan, Iturramako Zibiboxean hitzordua gaur, arratsaldeko 7etan. Eta Nafarroaren eguna ospatu zen igande honetan Baigorrin, bertan izan zen Joseba Xiron, Iruñeko alkatea. Iruña alde batera utzita joan gaitezen lehenik eta behin astartero egiten dugun moduan, Berrebeiti aldera, Orreaga Musika Eskolako matrikulazio epea datorren astean irekiko da, maiatzaren 8tik 12ra egin dezakete barruko ikasleek eta ikasle berriek maiatzaren 29tik ekainaren 2ra egingo dute. Bestalde, tokiko inbertsioetarako planari dagokionez, 421.000 euro kontzejuentzat egonen dira. Nafarroako gobernuak tokiko inbertsioetarako plana onetsi du 2017-2019 urteetarako. Plan horretan bada, libreki zehaztu beharreko inbertsioen atala, hau da, kontzeju bakoitzari dagozkion kontu sailak egin beharko dira. Eta bestalde, Artikarako gizarte eta kulturgune berria izanen dute, udala gizarte eta kulturgune berria ireki du Artika berrin. Artigune barkatu du izena eta Leonor Akitaniakoaren kalearen 30. kokatzen da. Jendearen parte hartzea bideratzeko toki bat izanen da. Eta joan gaitezen Berriozarra aldera oraingoan, eskolako jazarpenari buruzko sentsibilizazio jarduerak antolatu ditu udalak, maiatzaren 5ean besteak beste, ostiral honetan, zineforuma eginen dute udal gaztegunean, eta bestalde eskola jazarpenari buruzko argazki lehiaketa bat antolatu dute, argazkiak udaletxeko auzo bulegoan aurkeztuko dira maiatzaren 8tik 12ra.
Eta baratzeko kontua gustatzen baldin bazaizkizue, baratze ekologikoak Berriozarren erroldatutako pertsonentzat eginen dira. Berriozarko udalak aisialdirako 50 baratze ekologikok osatutako bigarren multzoa prestatu du. 24 baratze emakumezkoei banatuko zaizkie, beste 24 gizonezkoei, eta 2 baratze desgaitasun funtzionala 133 edo handiagoa dutenei. Izena emateko epea maiatzaren 17an bukatuko da. Eta bestalde Berriozarko udaleko haurreskoleko hezitzaileen deialdiari dagokionez, onartuen behin-behineko zerrenda argitaratu dute udal web orrialdean. Eta bukatzeko joan gaitezen Burlata aldera, Udaberria Gaztelekun tailer eta ikastaro anitza kaleratu dituzte Gaztelekuan, eta xehetasun guztiak udal web orrialdean dituzue. Eta bestalde trakzio mekanikoko ibilgailuen gaineko 2017ko zerga kaleratu da, ordainagiriak ibilgailuen pertsona titularren bizilekuetara bidaliko dira, borondatezko ordainketaren azkeneko eguna maiatzaren 4a izango duzue. Maiatzak 21, hemendik aste gutxitara sortzen jaia ospatuko da Iruñean, eta Nafarroako musikari desberdinek bideoklip bat grabatu egin dute honen harira. Hori ikusteko aukera izanen dugu berehalaxe. Oroitzen eskola, parkea, klasea, beti gelako atzeko partean, patioan, borroka, korrika, saltoka, publiko gatik topa, haitzen musika eta hip-hopa, aniztasuna da botereak oska, erabili hitza, euskaraz mintza, ez dieta hasi, gure bizitza, gauza bukitu eta apurtu, trasto montatu ondoren desmontatu, kolorekin margotu, gero ezabatu, burua bihotza, bihotz estrebatu, soinketa, plastika, matematika, gure sormenak, behar du ekintza, eskola ere du berri basortzen gabiltza, hezkuntza buru jabetza da giltza. Hau da auzo bizi onaren eskola, auzo bizi onaren eskola, hau da auzo bizi onaren eskola, auzo bizi onaren eskola, hau da. Auzoan lan talan, inurriak bezala zama bizkarrean, atzera pauso bat, aurrera beste bi, mundu aldatzera goa zertan ari aizi. Sentitu sortuekin elkartuz gozatu taldearekin, handiak txikiak neskata mutil itxasontzi beran gabiltza elkarrekin. Bat bi, disfrutatu putzuan salto egin bai, berdea gorria txurian hasiz, kolorea emanez bizitzari. Ez zaitu gutziko kanpoan, batu zaitez eskolan ta auzoan, entzun dadila herriaren algara, hotel goaz, baina urruna llegatuko gara. Hau da auzo bizi onaren eskola, auzo bizi onaren eskola, hau da auzo bizi onaren eskola, auzo bizi onaren eskola. Gure burua dagoen lekuan dago gure etxea, egin dezazun zurea, egin dezagun gurea, bihur dezagun materialakea, bihur dezagun materiala airea. Ez dut hartuko sagarrak batit eskatzen zugeak, telebistak ez asetzen daukagun gozea, ditugun kateak ez dira materialak, jendearen beldurra baita unibertsala, bakoitzak badugu gure Gernika pertsonala, izpiluko zati guztiak gara, euskara da gure zuaitza eta gu bere hasiak, iuntasunak ez dezala itzali bere argia, bere argia. Iuntasunak ez dezala itzali bere argia,
Ekaineko gauak badira, intsektuak badira, jantokiko jarak badira, arbeltaukiak badira, aidonamonak badira, zenbakiak eta letak badira. Auzo bizi onaren eskola. Auzo bizi onaren eskola. Hau da auzo bizi onaren eskola. Hau da auzo bizi ona. Nik diot buru, zuk esan jabe buru. Buru. Nik diot bertatik, zuk esan bertara bertatik. Bertatik. Nik diot mantxo, zuk esan urrun mantxo. Mantxo. Nik diot guk, zuk esan geu. Guk. Guk. Elkarrizketen tartearekin aurrera eginen dugu oraingoan, gaurkoan teknologia berriak hobe ezagutzeko aukera izanen dugu aditu baten bidez. Julen Linazasoro etorriko zaigu gaurkoan Xaloa telebistara, beste alde batetik ere martestik zikloan aritzen da, baina xehetasun guztiak emanen dizkigu bere halaxe. Eta horren ondotik zaratak tartean gaurkoan kiriketan izanen dugu Arrosadiako eguna.